Beriengo froga izan da Euskal Herriko zirkuituari amaiera jarri dion kilometro vertikala. Pasaden ekainaren 21 eman zitzaion hasiera Anboton, han Didiezago eta Oiana Kortazar izan ziren onenak. Segida uztailaren 26an Azpeitian, Xoxoteko zuzenien kilometro vertikalean, Julen Aranguena eta Izaskun Zubizarreta gailendu ziren. 3 kilometro vertikaletako emaitzak kontutan hartuta mutiletan, zirkuitoko txapela Julen Aranguenarentzat. Bera izan da erregularrena, Anboton 4., Xoxoten Garaie eta Beriainen 2. postua lortuta. Bai, oso pozik, bai. Oso pozik. Egotekoa da, ez da? Emakumezkoetan berriz, Izaskun Zubizarreta gailendu da. Anboton 2. sailkatu zen, Xoxoten Garaie eta Beriainen ere 2. postuan sailkatuta. Politia, hombre, ni mendieskiatik nator, eta mendieskian badaukagu olako probantzeko bat da 1000 metro eta goruntzet. Orduan pixka bat, intensitate aldetik eta hola, oroitarazte dit pixka bat proba horietara. Eta egia esan, gogorrak dira, zen da, hasi eta bukatu arte tope, baina gustatzen zaizkit. Arrakastatsu oso Euskal Herriko kilometro vertikalen lehendabiziko zirkuitu hau. Eta baliteke datorren urtean txindokiko tontorra gehitzea aurtengo hirukoteari. Bitartean, aurtengo Beriengo kilometro vertikalak utzitako irudi eder hauekin gozatzea baino ez zaiku gelditzen. Oianeko pagoak blai, aideratu ziruelai, ostadarraren agian dira, hirurak pausatu nahi, hirurak pausatu nahi. Larrozak dira gorria, edo beste lantxuria, agitzez ederragoak dira, neskatilaren irria, neskatilaren irria.